Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara. Hoxe, ez da, pantailak euskaraz 2 urte dagoeneko ekimenak, eta hementxe atera duten bideoklipa, baino ez da soilik 2 urteko ekimena, ez da soilik pantailak euskaraz eskatzea, baizik eta dagoen errealitate bat eta aldarrikapen historiko bat. Maider Galardi sartu zera bitartean, hemen, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko. Eskatzen duguna, pantailak euskaraz, ez da? Bai, hori 2 urteko ibilbidea duen egitasmoa da, eta egia da ordutik, agian igual lehenago ez zegoen aldarri bat mahai gainean jarri dela, inkluso jarri dela Espainiako Kongresuan aterazan lege hori ere ez, 10% gutxienez izan behartzun estatuko beste hizkuntza batzuetara itzulia. Kontua da, ze hizkuntzetan, plataformak ze hizkuntzetan eskaintzen duten euskeraren presentzia oso txikia da. Eta egia da horrari direla burrukan, bai azpidatziak ia debalde idazten dituztenak, Euskal Encodings sarean badago, euskeraz ikusi ahal izateko pelikulak, ikusi ahal izateko seriak, baina dena esango dugu muxutruk eta lan voluntarioa. Eta Ipar Euskal Herrian zer esanik ez, Nafarroan orain dela gutxi arte problema genitun ez, ETV3 ikusteko eta marrazki bizidunak ikusteko, beraz zoritxarrez bide luzea aurre ikusten diot egitasmo honi. Bai, ez da luze irango dugula, zuk esan bezala asko dalako eta asko erortzen garelako voluntarismo hortan, ez dago xoxik hori babestuko duenik, Miren. Bai, balde batetik salagarria da. Ez egotea, erakundeen aldetik borondate politikoa hori egiteko, eta ez dezaguna ahaztu, oraindik ere hizkuntza gutxitu bat eta zari garela, zati badaude gero moderno batzuek esatutena, ez honena da filmak hizkuntza originalean ikusi eta azpitituluekin ikustea belarria horrela jartzen delako, eta ez da gizar. Baina, hizkuntza gutxitu bat eta zaigea behar du, trataera berezitu bat, eta oso larria da. Azpititula jartzen dituzten horiek ere borondatez ibiltzea. Niko raipamen bat egin nahiko nuke pixka gaiztotuta eta guazen atza pixka sartzera. Zer gertatu ote den edo nolare azken hamarkadetan. Segia da, euskal bikoizketa industria desagertu egin dela. Eta batek desmantelatu egin du. Eta hori, deigarria da benetan, Euskal Irrati Telebista kate publikoak Madrilen lehen lizentziak eman zituen garai hartan horren aldeko apostu egiten hasi zelako. Bitarte edo bide horretan hor zerbait gertatu da eta bikoizketan aritu diren profesionalen kaleratzea. Egon bat zeudelako hori da. Egon bat zeudelako. Nik behin eta berriz, gero esaten diaten nahiko 90era naizela egia da. Ez nik 90era naiz, garai horretan konsumitu nuelako euskarazko telebista. Izarretako Gerra ikusi genuen, Dragoi Bola ezaguna, baina bat zeuden gazteak telesaila garai hartan erresuma batut izatorrena beste hainbat, ezta? Eta Mirenek diona. Azpidatziena gauza oso interesgarria eta adimen artifizialaren bidetik iritsi gara puntu horretara. Baina bikoiztuta dagoena, nor daki frantsesez? Pelikula bat jatorrizko bertsioan ikusteko, nor daki ingelesez maila horretan, alemanez igualdit. Eta goazen begiratzera, Eskozia, Gales, Europa iparraldeko hizkuntza txikiagoen telebistetan. 6 hizkuntzatan ekoizten da. Bai fikzioa, telesailak eta 6 hizkuntzatan bikoizten da, ez da. Horrire, atera da, besteak beste Ataka irati filmarekin euskeraz dana, eskerrak euskeraz dana, eta, ja, aprobetxatzen dut esateko pelikula zoragarria, baina azpidatziak gazteleraz, eta horregon da, kritika sakon bat, esaten, nola, nik eskubidea daukat soilik euskeraz, eta ez azpidatzia izatea, Maider? Nik uste hor badagola zegoratzen naiz, Alkarrasekin, Karla Simonena ere katalanez dan, eta azpidatziak espainolez dituna, uste, antzeko polemika bat gertatu zela Katalunian ere, eta garai hortan, nik ez dut Paul Urquijo entzun honi buruzko azalpenak ematen, baina garai hartan Karla Simonek bai esan zuen, azkenen distribuidoraren kontu bat dela, ezakit zenbateraino zuzendariak edo pelikularen ekipoak hautatu dezakeen azpidatziekin jarri edo ez uste erabaki hori oraindik eta potologoa dela, baina bai
azpimarratzekoa iruditzen zait, estatuko pelikula ikusienetako bat izaten jarraitzen dula oraindik Iratik, eta orain arte euskaraz egin den eta gehien ikusi den pelikula dela orduan. Historiako takila handiena batzen ari dana. Ze importantea euskaraz ere ari ginen azpidatziez eta bikoizpenaz hitz egiten, ze bere garaian ere greba pila bat egin zituzten bikoizlariek, ez orain dela hainbeste. Oraindik Twitter kontu badagoela uste dut. Eta funtzionatzen du. Eta alare, ze importantea izaten segitzen duen egitea euskeraz, hau da, sortzea euskeraz, ez? Eta hor, jakina lehenea aipatu duzuen bezala, borondate politikoa eta finantzaketa eta plano ezberdinak daude eta guztiak bultza behar dira. Ezinbestekoa da euskal sorkuntza orokorrean sustatzea. Eta euskal sortzaileak hor daude eta behar dituzte, medioak behar dituzte bere lana egiteko. Ezinbestekoa da gure aurrak euskeraz edukializatea, kontsumitzea. Eta euskarazko telebistak izatea ere. Baina, eta horretarako dago 11. Baina, ez dezagun ahaztu gure aurrek dagoeneko jauzia egin dutela. Telebista atzean utzi eta bestelako bide batzuk erabiltzen dituztela aisialdirako. Beraz, behar ditugu aurrentzako sare sozialetan, TikToken, ez dakiz zer, sortuko duten euskarazko materiala behar dugu. Zatek aurrek dagoeneko jauzi hori emana dute. Baina gero behar dugu baita ere, ematen du berriz ere atzera egin dugula, euskara bakarrik dela txakurra eta aurrentzako hizkuntza bat. Bai, ETB badauka euskaraz bikoiztutako ETB 3 kate oso bat. Eta aurrak ez garenok, eta hizkuntzak ez dakizkigunok, edo ez gutxienez eroso ulertzeko moduan serie bat, gazteleraz ikustera kondenatuta gaude, ez dugu horretan inolako inbertsiorik merezi? Plano ezberdinetan asko dago egiteko hori. Plano ezberdinetan esan duguna. Euskal sorkuntza bultzatu behar degula, baina nik inarekin bat natorre, nik berriro ikusiko nuke gazteak. Jekizikina. Horrek garai oso bat egin zuen. Hori beste aldarrikapen bat hemendik, ez da gurea, ez digute kasu handirik egingo, baina ETB-ri. Bota itzazue, jarri itzazue sarean guztien eskura garai batean eman zen dituzten euskerazko 1000 marrazki bizidun serie eta pelikulak. Sarean eta pantailetan. Eta pantailetan, baina gutxienez... Gauza publikoa, zerritzu publikoa. Baina gutxienez nahi eran ikusi alizateko, zate, seguru nazuketanik ez genuke gauza bera aukeratuko, beraz... Horretarako dago programazioa bat 24 ordukoa. Bueno, nik goizeko lautan miren ez zaizu importa. Bai, jarri berriz. Bueno, jarri, ni bi gauza bakarrikan, gazteak eta gale, hori ezinbestekoa. Beno, en fin, honekin batera, orain euskeraren inguruan hitz egiten ari garala eta sortze kontu honetan, zazpigarren inkesta soziolinguistikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak eta 1981tik ona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu du, alegia, ondo. Maider, ez dakit nola eman hasiera honi arraro egiten zait. Gaztena delako, esan nahi. Bai, hori da, gaztena delako. Zuetaz ari da, nik uste egurra emango diazuela niri ere, gaztea eta lasartearra izan da, eta oso barruan dakatenez lasartek euskararekiko edukidun bilakaera goranzkoa. Iruditzen zaizkit adierazgarriak datuak eta adierazgarriak onera, beste gauza bat da, atera diren emaitzekin gero zer egiten duten, esate baterako. Araba izan da, Euskal Autonomia Erkidegotik 3 lurraldeetan euskararen erabilera gehien igo den lurraldea. Eta hala ere jarraitzen dugu periferiako euskaldunak direla esaten. Euneko uste dut elkarrezketatu edo galdekatu dituzten euneko 70 ados dago administrazio publikoan euskara eskatzearekin. Orduan hemen desfas bat dago, ez? Esan aigea azkeneko asteetan errepasoa egiten epaibideetan dauden euskararen ezagutza eskatzen duten lanpostuen historia horrekin. Eta aldi beren, esango dugu, Autonomia Erkidegoko gizartea
ados dagoela euskara maila erakutsi behar izatearekin administrazio publikoan lan egiteko. Ezagite, euskararekiko ezagutza edo atxikimendua badutela adierazten dute hainbat eta hainbat pertsonek inkesta horretan, ez da bakarrik erabilera inkesta bat, eta alderantziz ez zaizkigu errestasunak ematen egunerokoan euskaraz egin ahal izateko. Beraz, esan nahi detena da, datuek erakusten dute badela gizarteak baduela nolabait euskararekiko atxikimendu bat orain dela urte batzuk ez zeukana, inkluso Tolosan adibidez ez, 150ko langa pasatu du, Euskal Hiztunen 150ko langa pasatu du, naiz eta Tolosa pentsatzen dugu oso euskalduna dela, datu esanguratsua dira eta azpimarratzeko datuak badira, baina gero gizartearen borondatea ez doa bat administrazioak edo instituzioak jarri beharko lituzketen errestasunekin. Hori da pixka bat nire kritika. Lehengoan inguru batean egon itzan honen inguruan hitz egiten zana administrazioak euskararekiko jokatu du behartzen paperaz eta orain ikusten ari garan auzitegietan dagoen hori ez da. Badatoz auzi gehiago, ja dagoeneko errenka handia dago eta auzi gehiago datoz euskararen harira. Eta hor hitz egin zuten kontzeptu batez nahi kurioso irutu zitzana, zan desobedientzia zibila, alegia, desobedientzia zibila euskararekiko. Nik administrazioan egiten dut lan, ez dut gazteleraz hitz egingo. Eta ez hitz egitea gazteleraz, eta hartatzea jende guztia euskaraz, alegia, gu askotan joaten geran bezala eta ya lo siento, eski no se esaten digutenean da. Bueno, bale, ez. Baizik eta administrariak esateko, ez? Nik euskaraz bakarrik itzen goet desobedientzia zibila, ez da? Plan horretan elitzak txarra ere, ez dakit oso utopikoa haute den, gu utopikoak esaten zen, ez da? Balitek ez ezaguna aztu behartuta gaudela, bai estatu Espainiarrean eta bai frantsesean bertako hizkuntza jakitera eta erabiltzeko, inor ezin duzu esan, ez, nik ez dut erabiliko ez dutelako nahi, administrazioan hori berez ez dago, eskatu dezakezu, reklamatu dezakezu eskubide gisa, baina ezagutzera behartuta zaude legez. Niri inkesta honen emaitzaren irakurketa iruditu zait, izugarri positibo izan nahi horrek ridikulizatu egin duela zetik. Egia da, oinarri oso txikia zuen tokietan izugarri haunditu dela, ez dela asko behar haunditzeko, ez? Orduan, abia puntua oso bajoa den tokietan honeaino igo bada, esponentziala da igoera hori 30 urtetan, baina aldiz, arnas guneetan gertatzen ari dena justu kontrakoa da, erabilera jetxi da beldurtzeko moduan. Herri euskaldunetan UEMako kide diren herrietan erabilera izugarri jaisten ari da. Eta horrek bidea erakusten du. Eta esan, gauza bada, galdetzen dizutenean, egia ze atxikimendu maila duzun, esatea, bai, nik euskara asko maite dut, eta ez da gizar, baina gero arnasguneetan erabilerak atzera egiten baldin badu, hori niretzako bada alarma guztiak pizteko kontu bat. Eta uste dut ezin dela irakurketa, eta ez dut kentzen, ez dut kentzen gaztiz batean, ez dezaguna aztuan dagoela Eusko Jaurlaritza eta funtzionario pila bat dagoela torrela, 81tik ona euskal hiztunak izugarri igo izanak. Baina niri berriz alarma izugarria pizten dit, ni Hondarribian bizi naiz, ezagutza maila oso handia duen herri bat, eta eskolako patioetan euskara erabilera, beldurtzekoa da. Dagoeneko, ez da arraroa ikasle batek, irakasle bati, D ereduko ikastetxe batean, irakasle bati gazteleraz zuzentzea. Oia, ez da arraroa, garai batean eskandalu bat zen, eta hori ez da arraroa. Orduan, atzera pauso handiak uste dut ematen ari direla, eta berriz diot, hizkuntza gutxitua dela ezin da ahaztu, eta behar duela neurri bereziak gutxitua den neurrian. Eta alderantziz, Euskal Hiztunen erdia erdalguneetan bizi da gaur egun, orduan egia da ikusi patxada gehiokin aztertu beharko litzatekeela, arnasguneetan gertatzen ari dena eta aldi berean erdalguneetan gertatzen ari den gorakada. Ni
erdal hiztuna den herri batekoa izan da, asko pozten hauen datua da, adibidez. Bai, eta gauza guztietan bezalaxe, datu ekonomikoak ateratzeare interesgarria delako, non inbertitzen den, zertan eta zer nolako emaitzak ematen dituen guztia ez baita. Euskaraldiaren emaitza izan, klusterrak ateratako datuen atzean, urte askotako ahalegina bolondres lan handia dagoelako, eta oraindik ere, diru publikoaren banaketa eta erabilera hori aztertzeko dagoelako, euskaraz bizi ahal izateko, euskaldundu nahi duenari ere bideak zabaltzeko eta abar luze bat, tartean euskarazko hedabideen egoerare aintzat hartu beharrekoa. Bukatu da nire titularra. Hortxe, baina gustatu zait, azkeneko puntuazio hori. Eta bueno, badakizu esan dugu, auziak ere bidean datozte eta besteak beste ere Ipar Euskal Herrian gure egoera eskasagoa da, Ipar Euskal Herrian ere eskasago azterketak ere euskaraz egiteko bere eskubideen defentsan lanean diardutelako. Pentsa, azterketak egin nahi dituztela aldarrikatu eta baina Ipar Euskal Herriko dian brometan nago, badakizu asko maitegiala. Hauxe, bere entzako abesti bat animo. Opa. 3, 2, 1, grabatzen! Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara. Bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara.